Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Ostirala dela ospatzeko burubelarri murgilduko gara literaturan. Ekainaren 5 ez da edozein egun. Txikiaren handitasunetik hasiko gara. 1949an jaio zen Mariasun Landa Errenterian, gaur bezalako egun batez. Batez ere haur eta gazte literaturan egin duen lanagatik da ezaguna, baina feminismoan eta euskalgintzan ere etengabeko ekarpena egiten ari da. Frankismo betean jaio zen Landa eta gizarte langintza ikasketetan graduatu ondoren filosofia ikasketak egin zituen Parisen. 70. hamarkadan itzuli zen Euskal Herrira, euskalduntzeko asmoz. Ondorenera euskarazko materiala sortzen jardun zuen. Eta erretiroa hartu aurreko azken urteetan, EHUko irakasleen unibertsitate eskolan literaturaren didaktika irakasten jardun zuen. Izpilu parean, arro irrie itean, eme oldarkorretan negarrari, beldurrik ez dioten gizonetan, karminezko espainetan. 1982 urtean argitaratu zuen Ametsu Ina liburua, eta ordutik aurrera 10 lan argitaratu ditu. Fantasia landu zuen hasieran, bigarren etapa batean errealismo kritikoa deritzon generoa lantzeari ekin zion ordea. Bere liburuetako bereizgarri bat izan ohi da generoaren estereotipoak birplanteatzea, rolen banaketa ez sexista eginez. Horretarako bere lanetan emakumea izan ohi da protagonista eta rol propioak hartu ohi ditu. 2024an emakunde saria jaso zuen, emakumeen eta nesken duintasunari egindako ekarpenagatik. Saria jasostean naizi eskainitako elkarrizketa batean zera esan zuen. Begiak irekitzen dituzunean, ez dituzu berriro isten. Irada bat kalean, bitzitsusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet, legedi berriak. Jaiotzatik eriotzerako bidea egingo dugu, literaturari heldutan oski. Gaur duela 51 urte, 1975ko ekainaren 5ean, Gabriel Aresti Segurola euskal idazlea hiltzen. 51 urte zituela, gibeleko eritasun batek erasan da. Joan den mendeko euskal literaturaren berritzaileetako bat izan zen Aresti. Euskara galdua zuen baserritar jatorriko familia batean hasi zen, industriak gorakada handia bizi zuen Bilbo hirian. 12 urterekin euskara ikasten hasi zen modu autodidakta batean, eta borroka sozialekin batera, Euskal Herria eta Euskara bera izan ziren haren lanaren ardatzak. Asko izan dira azken hamarkadetan Aresti ikertzen aritu diren adituak, eta gaur egun bere figurak nolabaiteko berpizkundea bizi du. Oskorrik ez balu Aresti grabatu, letek bizigaia izar bilakatu, lurde siriondo ez balitz ausartu, izebak ez balit zintaura pasatu, ez balitz ertzainak, ez balitz kortatu, lujanbio ez balitz maialen eratu, Salvador ez balitz txistutan altxatu, nik ez nuke zertan kantu hau kantatu. Azken urteetan poetaren argitara gabeko zenbait lan solte agertu dira. Ala nola 1953an espainieraz idatzitako soneto bi edo bere familiaren artxiboan aurkitutako Errota Gorria poema. 1955an idatzia. Errota Gorria urte hartako abenduaren 26an idatzi zuen eta eskuizkribuarekin batera argazki bat agertu zen. Osane Zubiriarena. Berari eskainia dago, garai hartan poetarekin lehen harreman afektiboa baitzuen. Gabriel Aresti 1953an hasi zen Osanerekin adiskidetzen, eta 1955aren amaieran biziago bihurtu zen harremana,
56ko udaberri aldera hautsi zen arte. Berak gorde zituen poetak maitasunez bidali zizkion poema eta argazkia. Baina nola gertu dira orain? Bada, osan hil zenean, bere alabak bere gauzak berrikusten ari zirenean. Arestiren obra eta figura ulertzea ezinezkoa da bere konpromiso politiko eta soziala kontuan hartu gabe. Haren lanetan, bereziki harri eta herri argitaratu zuenetik, injustiziaren aurkako oihua da nagusi. 1974an argitaratutako liburu horretako Zorrotzako portuan aldarrika poeman bere esaldi nabarmenetariko bat utzi zuen, beti paratuko naiz gizonaren alde. Nire aitaren etxea poema ezagunean ere argi uzten du bere poesiaren intentzio soziala eta poetaren irudi gogoangarri bat da. Esanen dute hau poesia ez dela, baina nik esanen diet poesia mailu bat dela. Arestiren ibilbide literarioan ikus daiteke kontzientzia sozial hori indar gero eta handiagoa hartzen joan zela. Hasierako poesia estilo simbolista batetik, gizarte gaietan oinarrituako eta ulerterrazagoa zen estilo batera igaroz. Begiratzen guziok gaude denok kaste jadastu dugun zerbait horariara ospatzen Arestiren ibilbide literarioan bi aro nagusi bereizi izan dira gaur arte, aro simbolista 54tik 60 eta aro soziala 61tik 65. Lehenbiziko aroan simbolismoaren eraginpean poesia zeharkako adierazpide bihurtzen da, heriotzaren presentziaz eta giro ilunez betea, metaforak eta musikaltasuna baliatuz. Bigarren aroan poesia tresna sozial bilakatzen da, argiak iluntasuna ordezkatzen du eta hizkera simbolikoa baztertu. Herrikoia eta ulertarraza lehen etxiz, Arestik injustiziaren aurkako salaketa argiak egin zituen langile klasearen egoera eta euskara defendatuz. Arestik euskal literaturan eta kulturgintzan izan zuen eragina sakona eta iraunkorra izan da azken hamarkadetan. Musikan ere arrasto handia utzi du. Egun da Xanti Mamina, Gora eta Gora beti, Guk euskaraz zuk zergatik ez, San Simon eta Juan San Juda, Guretzat berdin dira, Mikel Laboak, Xabier Letek, Lourdes Iriondok, Urkok maite idirinek Oskorri taldeak herri kantu bihurtutako letren sortzaile izan da. Hai gora lapurdi, euskarak bizi gaitu, eta bizi bedi, gora eta gora beti. Hai gora lapurdi, euskarak bizi gaitu, eta bizi bedi, gora eta gora beti. Eta hirugarren idazle bat aipatu behar dizuegu, Federico García Lorca poeta narratzaile eta antzerkigilea. Granadako Fuente Bakeros herrian jaio zen 1888ko ekainaren 5. Eta 38 urte geroago hil zuten Biznar eta Alfakar herrien arteko punturen batean. Frankistek Frente Popular alderdiko militantea eta homosexuala izateagatik atxilotu eta fusilatu zuten.
27ko belaunaldiko kide ezagunenetariko bat da eta 20. mendean gaztelaniazko literaturak izan duen idazlerik garrantzitsuenen artean dago. Bere antzerkiek fama handia dute. Eta Ramon Maria del Valle Inclán eta Vallejorekin batera mendeko oberenak direla esan ohi da. 36ko gerra hasitakoan Errepublika garaian funtzionarioa izan zenez, Kolombia eta Mexikoko enbaixadorek beren herrietara atzerritaratzea eskaini zioten, baina García Lorcak uko egin zien eskaintzei eta Granadara joan zen uda pasatzera. Abuztuaren 19 fusilatu zuten. Gorpua hilobi anonimo batean dago. Señor Don Federico García Lorca, Hotel Torrontegui, 21 de enero de 1935. Distinguido poeta, he intentado varias veces... Ederrak gaurko efemerideak, Polita da ekainaren bosta, izo iruditzen? Bai ez, polita da, egia da, efemeride bat aipatzea zuzaigu. Gaur, Inigoren urte betetze eguna dela. Zorionak, Inigo, eta izuz, untzulekin ospatzea, baina modu egoik ez dago, Zalantzarik gabe... Entzule eta gonbidatuekin. Markel Zeberio musikaria etorriko da gurera, Ego, Euskadiko gazte orkestaz hitz egitera. Kalean josteko eguna ospatuko dute Ormaiztegin. Eta horren arira, Marijo Ruiz de Azuazo, berdintasun zinegotzi, Rosarito Berasategi partaidea eta Nerea Magallanes kudeatzailea elkarrizketatuko ditugu. Kokaina arrosaz ere hitz egingo dugu Cristian Fernández Barreras, Osakidetzako emergentziako komunikazio arduradunarekin. Entzuleok, gaur ekainak 5 ditu eta ostirala da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete! Zuekin Noa Gaztainago jarbidegu, non? Non. Eta zuekin Goiuri ezei zarandiegu, non? Non. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1189 garrena du goizak 10:19 minutu, ekainak 5 eta gu 3 Laizter Xabi gurean izango dugu, eta horrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan etorri gara ona, entzuleok, dantza eskasa diote gaur. Deskoordinatu gara pixka bat bai. Zera. Sentitzen dugu. Ez da berriro gertatuko. Esan dakoa ongi etorri guztioi, naiz irratian zaretela bai, bigarren kafean. zela betiko bizi gabe ez nuen momenturik utziko orain ez zaude zu nere ondoan maitea damutzen naiz. Mentxe, gabiltza, Kilimak taldearen azken lanetik ezer ez da betiko Durangoko azokan hau dantzatu genuen, Memoraren legera, sortutako guztia, errautsa bihurtzen da, maite baduzu bera, ez aiz izan ergela, goizero borrokatu, errenditu bestela. Ezer ez da betiko. Entzuleo, mentxe gure txatean egunon gaztiak, zorionak Inigo, ederki jarraitu ospatzen, zorionak Inigote, Inigote. Egunon, ikusi ezute Inigoren alkondara da kostaldekoa. Zer? Ze alkandora? Agian argazkiren batean erabili duzu. Igual bai. Kabina atzo, me encantó, originals. Xabina atzo, oso polita. Gaur da oso polita, Noaren kamiseta.
Bai, mundaka ez dakiz zer. Oso guai. Eskerrik asko. Nire maite dut da asteburun gaur Eider kontzertua behasainen, bihar soinu teknikariko ikastaroa eta iganden deskantxoa. Ia beteta fiko falta da kostara joateko ikusiko ditut argazki batzuk ze ametsa, eta gaur 6 hilabete etxe berrian nagoela. Bueno, gorka, posten gara, Noiz da jostunan kalea? Kalean josteko... Eguna, bai, kainaren 13an. Dantzan Inigotako Juri bikain, Noa, zer da hori? Sentitzen dugu. Noaren alde esango dugu, Jesukriston gaztatarta ekarri duela gaur. Hori egia da. Barkatuta dago. Inigotako Juri bai, eta gaur ere bertsoa nola ez, indiokarre ji, egun non, hemen edita brokosek, egunon guztioi, guk gure maite dutekin abiatuko dugu gaurkoa, eta berez Xabi, espero genuen maite dutetan, baina ez da egite, estu ikusten dute, larrituta ikusten dute. Galduta dabil. Torrikoa. Noa, zein da zure maite duta? A ber, atzo, nijo nintzen Neramona etxe bazkaltzea, eta Neramonak askoten eukitze ditu arazoak telebistarekin. Bueno, egia jende heldu askoak igual arazoak izan ditzazkela teknologiakin, ez dieralako horrekin jaio ez. Neramonak dauka ohitura bat, bronka botatzei gu beti etxen, nori nahiko normal erutzai, dauka ohitura bat nahi dura kanal guztik orden egotea. Hau da, la 1 bat zenbakia izan behar du, la 2 bi zenbakia, hola. Eta atzo zeukan desordenatuta, esan zuen eske, ordaintze baio teknikari bat egitortzeko, nahiko diru emamaiot hortako bakarrik. Nire lenguzuak, 5 minututan konpondu zion hoi, esan barra gaina gero dirua lortuzunaren lenguzuak horregatik. Eta polita irutzai nola gutzat hain simplea dian gauzak, gure aitona monantzat, emateu diala beste munduko zerbait, esan zion nire amonak, hoi ikasizun eta dena, karreran, amona. Ez. Eta hoi polita ditzen zait. Guri ere bai. Gauza asko eragustizki gutela baita, No, ego eta gauza bere. Lehenago behak erakutsi ziten adibidez, nolain tomatea, behak intzuna oso goxoan. Eta orduan baguk, hoi erakutsi genion. Ara, oso ondo. Eta tomate hori... Bai, ja rezeta apuntatuet. Bale, ingo dugu zegoen ematen. Bale, hola. baten enkarrikoet. Faritxo matingo du. Imanoli ardoak enduko diogu, Xabi. Bai, batzuk hemen atzafarian pixka pasazian, Dena ez du kontatuko, Dena ez du kontatuko. Garko Xabin kamisitatzei gustatzen dio gorkak. Ara. Bueno, ezin da beti dena ondo egin. Peter of the Iron da gaur ere. Iron Man. Ni nahi dut originals, beste batean izan beharko du gorka. Zin da zure maite duta, Xabi? Nire maite duta noak egin duen tarte. Etorien ez gozaldu gabe, hola pixkat gaur kosta zait jeikitzea. Bai, Bai, ez dakize ba. Eta etorri naiz tripa hutsa eta sartu nahi zena ikusiet gaztatarta hori eta zait. Uramak egina. Ez. Eta zait, gozari hemen daukat. Eta gogoratu dit, nik ekarri duen pastea jendea ze pozik egin zen. Nola jarri zen pozik denak eskerrak ematen. Kabroia. Hori izango da, zure... gure harremaneko momentu azteko moduko horietako bat, jendearen utxunea, esker falta... Ez, dena anekdota da. Eta orduan, nik lehenengo zatia nik jandut. Eta orduan, eskerrak emateko ona zegoen, Eta ona dago, hor jarraitzen du. Dago, hori da. Norbait jan nahi badu, azkar etorri beharko du, Ez, hori gorde eta asteburuan indarrak hartzeko. Este ruido escondía mi nombre. Goiuri zeiza Arandia? Kaixo? Zein da zure maite duta? Bi dauzkat, bat serioa eta bestea hola azalekoagoa. Nik ere baino gehiago dauzkat. Bai, orduan... Txandakatuko ditugu pixka bat. Vale. Basten zara batekin, gero ni, gero... Hasiko naiz azalekoagoa denarekin eta gero amaituko dut horrela sakonago eta serioago eta profesionalago ondori izten zaizu? Super. Bueno, nik maite ditut ingelesez deitzen diren inside jokeak, hau da, txantxak talde batek bakarrik ulertzen dituenak. Eta asko gustatzen zait, txantxa horien atzean dagoen psikologia aldetik edo azertzen baduzu oso polita da, ze balio dute
pixkat, komunitatea egiteko, harremanak estutzeko, baina gero azken finean txisteak dira, ez? Eta asko gustatzen zait, hori, badaukazunean talde batekin horrelako hitzen bat, esaldiren bat, gertakariren bat, zuen taldetik kanpo ulertzen ez dena, baina zuen taldean sekulako grazia egiten duena. Eta ordan gaur gertatu zait, naizeko webgunean sartu naizela, eta azalean ikusi ditudala aragi pilotak albondigak eta sekulako grazia egin didala. Eta nik badakit jendeak gaur beste gure entzuleak, beste naizeko irakurleak, erabiltzaileak sartu direnean webgunean, ez dutela barre egin, albondigak ikusi dituztenean, baina nik barre egin dut guk hemen, gure lantalde honetan, bigarren kafearen lantaldean, badaukagulako historio bat albondigekin eta txantxa bat. Egunor! Bullets! Eta orduan, hori asko gustatzen zait, ze hemendik kanpo, albondiga, jajaja, albondigak ez dira ez dakit, barrea eragiten duen zerbait, ez? Baina gure artean bai eta horrek grazia egiten dit. Ez nintzen izango esano seria jo. Nik maite dut baino gehiago ditut esan da bezala, baina adibidez lehenengoa aipatu dugu Markel Severio datorrela gaur gurera, eta gogoratu dut Markel Xabi Severio musikariaren semea da, Markel ere musikaria da, eta oso ona gainera, baina duela urte batzuk eta Markel oso gaztetxo zela, Xabirekin harreman handia daukat, eta Postal Kolekzionisten lehenengo diskorako esango nuke, azken gaua irian diskorako, nik Amonari kantu bat egin nion, Amona zenduari kasu honetan, horregatik lehengoan hemen kimakekoak egon zirenean eta nabardura hori egin nuen ez, Amona bizirik duzue eta abesti bat egin diezu eta oso polita iruditu zitzaidan. Soka konponketa bat behar nuen eta Xabik hasi zen gauzak probatzen, biolina, biola eta bestelakoak. Hemen txelo bat beharko nuke eta horren bere seme Markeli esan zion. Izu Markel orduan oso gaztetxo zela. Partitura bat jartzen badizute grabatuko dugu eta venga bat. Eta grabatu zuten eta oso txukun jotzen zuen ja Markelek ez dakit 15, 14, 13 urte ez da izan bazituen. Eta ero Xabek izan zen, Markelen lehenengo disko grabazioa izan deek, hau, Postal Kolekzionistena. Ostia, ze ona. Ze ikusten zen eta ikusten da, Markel Euskadiko Gazte Orkestarekin dabil, goi mailako ikasketak egiten ari da, ibilbide musikale egingo den musikari bat izango da, eta nik beti esan halko dut, bere lehenengo grabazioa izan zela Postal Kolekzionisten disko batean. Eta horrek ilusioa egiten dit. Baina beste maite dut badaukat, eta da atzo gauean jaso nuela, nire urte betetze, zoriontze. Ez algerituen txandakatu behar maite dut da. Bai, hori... Bat baino gehiagoaz jaso, nik ere bai txandakatu egingo ditugu. Zukara baki duzu? Gorkaren momentua da. Ados. Gorka Santestebanek, jaso. Zer ordenetan, Sandu txandakatu. Zuk bat, nik bost, gero zuk beste bat. Zuk bat, Gorkak bat. Zorionak Inigo zer moduz txuleta atxoko afaixa afaldu zenun hiru lagun beteta langileen biltzarra eta zenuten hori bai xerka zorionak zure Inigo piraguarekin batera errima hauekin asmatu deta zure musu bat hor bana zorionak zure Inigo bezarka handi bat ona. Xabi, Noa, ez dizue pegatzen hola bertxozale amorratuak izatea. Xabi, igual zerbi gehiago? Xabi, bertxozaio, zenbat bertxozaiotan izan zara bizitzen? Bat. Batean? Bat eta nik bertxoa gotatzen.
Azkeneko lia bertsolaritzan, bertsolaritzak harreman edukin nahi izan zen ikastolan, Usted, 5. eta 6. mailan, usted egiten genula. Hemen lehi horren gero... Hoi da, eman aldeite genu, 2 urtetan, ezakit baten, egia esan ez nahi zondo gatzen. Baina nik esan beharra ukat, egitan, bertxok iten, ona nintzala. Ona zinen? Bai, baina kantatzen ez. Baina bertxok iten... Gaur, gure bertxo referentea, txirrita kantuan jarri zuena. Etxean dago. Eneko... Ez nagongote. Hori da. Ez nagongo otamendi. Baina, tira, hemen berez bertxozaleak eta bertxo jakitunak Goiuri eta Julen dira. Julenek dagoeneko Gorka kritika egin du, Agia. Esan du, eske ona da esaldia. Gorka maitasunez, baino hankaluzek eta hankamotzak Gernika kuadron baino mutilazio gehiago dago bertxo honetan. Gorka, mila esker, hankaluze eta hankamotz errima asonante eta disonante, baina bihotzetik egindako eta jasotako bertsoa, beraz eskerrik asko. Eta beste entzule bate Gorka esan digu, Gorkan bertsoai presioa nabari zitzaion kantakeran. Nabari da, nik estutu dutela esan ez Gorka, hemen errimak behar du. Gero, bertso honetan nabari da ezagutza bat, eta hori oso garrantzitsua da, bertsolariak ezagutu behar du. Gai ugari, ezagutu behar du bizi den gizartea, jaio duen herria, eta Gorkak ezagutzen du gure realitatea, ze bazekien atzo txuleta gafalduko genituela. Goiurik estori bat igozuen sukaldean ari ginela, eta jarri zuen langile batzarra, o biltzarra, langile biltzarra, Gorkak ere hori txertatu du. Aipatu du piragua opari modura, akilako nik asteazkenean piragua bat oparitu niola neure buruari. Astean zehar junda apuntek hartzen, Bai, ondo ari da, Egia esan kategorikoa. Eta mentxatean Gorkak bertsoa jarriko duzu? Noski Gorka, oraintxe jarri dut. Orain dela minutu batzuk galdetu du Gorkak, eta hortxe bertsoa. Goiuri eskapatu zaigu, baina laizter etorriko da, baina nik maite dut gehiago banituela aipatu dut, eta maite dut, atzo afaltzeko deia egin, eta espero baino jende gehiago biltzea, ze egia esan kuadrillan, batzuk eta besteak ez da gizerta, berez atzo afari egiteko asmorik ezkenuen, baina konturatu nintzen gaur kontzertua dugula, esan ezin tarroka, formatu akustikoan Janirita Biokariko gara Hondarribiako itsas auditorioan, Arratsaleko 7:00 ekitaldi eder batean, gure ustez festek behar luketela irudikatzen duen festa edo ospakizun eder batean, sari banaketa batean joaz, eta beraz atzo improvisatu genuen, egingo dugu, gaur nik pirauan hiltzeko asmoa nuen, errobira joan nintzen, han, ez dakit muga inguruan, edo Irunen, edo ez dakit afaltzeko asmotan, baina planak aldatu genituen, erresagoa zelako, denok elkar topatzea. Eta nire pirauako lagunei izan nire izue, azkenean jobia egingo dut plana faltzeko hemen, baina nire bauzue gonbiatu da zaudete, denek baietz esan zuten, antxe torri ziren David, Inez, Aitor eta Gorrixe, kuadriako asko ere animatu ziren, bigarren kafean hemen afari bat ez dute barkatzen, eta kuadria guztia ere elkartu ginen, ere beste lagun batzuk, gauta beste, 20 elkartu ginen atza faltzen, eta daukat pixkat kargatuta, hemen sorbalda gaina. Kubataren besoa? 10 kilo txuleta erretzeaz. Jaten duzu gero, Ez, gehiegi jarri zenuen, Bai. Asko zen. Ya estamos, oen gaina, gehiegi. Ez, baina dena jangen nun, Baina horrela ikasten da. Urrengoan beste 20 elkartzen garenean, txuleta kopura egingo dugu pixkat. Goiuri, badakizu zer? Hobe dela txuletatxo bat sobratu zen atzo. Bueno. Hobe dela txuleta hori, nik frigorifikoan daukat, asteburu luzea da. Ni uste nuen, hemengo frigorifikotik aterako zenula, eta bazkaria hemen ez daukagu hemen txuleta, kilo eta pikuko txuleta bat egiteko, eta gainera haragi gorri dosia pixka bat kontrolatu behar dugu. Baina lasai horrengo astean frigorifikoan hola pixkate badakizun madurazio altuko txuleta goren modan daudela Ulander Kornagorekin hitz egin dugu. Asteak kamaran pasatzen duten txuletak eta zapore gehiago hartzen dutenak frigorifikoan aste betetxo ondo etorriko zaio txuleta horri. Datorren astean bazkaritxo bat egiteko. Goiuri, zure maite dut txandakatu hori? Bai, orain bai. Kontua da
topatu dudala, 1985 ekainaren bostean, hau da gaurko egunez, gertakari baten berri topatu dut naizeko artefaktuaren bilduman, eta oso interesgarria iruditu zait. Kontua da, egun batzuk lehenago, ez, 1985 ekainaren bosta baina egun batzuk lehenago, gizon bat, Ibarran, hemen gure alboko herrian, saiatu zela neska gazte bat bortxatzen. Eta saiakera egin zuen, baino bizilagun bat atera zen, eta bizilagun batek eragotzi zuen bortxaketak aurrera egitea, ezta? Hori lehenengo gauza. Nere maite butean, eskerrak bizilagun hori agertu zen. Baina kontua da, la bizilagun hori agertu zen eta bazekitela bortxatzailea zein zen, gizon hau zein zen. Eta orduan, egun batzuk beranduago, Tolosako eta Ibarrako emakume talde bat elkartu egin zen, eta nahikoa taldetxoa osatu zutenean, joan ziren gizon honek lana egiten zuen lekura. Eta lana egiten zuen, eraikin baten lanetan zebilen eta aldamioetan zebilen. Eta orduan emakume hauek, Tolosako eta Ibarrako emakume hauek, aldamioen artetik sartu ziren, erasotzailearen bila, erasotzailea saiatu zen izkutatzen, baino ez zuen lortu ihes egitea, ze pentsa, bera batzen, eta emakumeak, taldetxo bat, harrapatu egin zuten, eta gizonak aitortu egin zuen, egindakoa. Hala ere esan zuen, baina eske alkoholaren eraginpean nengoen, aitzakiak. Eta orduan, badakizu ez zer egin zuten emakumeek. Prest zeramaten pankarta bat, jartzen zuena Francisco Sánchez erasotzailea. Eta orduan, eraman zuten, Ibarrako eraikin hartako aldamiotik, Tolosako epaitegiraino, prozesioan, gizona oinez, bere laneko buzoa jantzita, eta atzetik emakume talde bat pankarta erraldoi batekin, Francisco Sánchez erasotzailea jartzen zuena, eta eskoltatu zuten epaitegiraino. Eta epaitegian deklarazioa hartu zion epaiak eta atxilotu egin zuten, eta kontratatu zuen enpresak Ibarrako eraikin horretan lan egiteko, berehala kaleratu zuten. Eta iruditu zait, batetik irudia dela oso potentea. Gainera hemen, entzule batzuk streamingez jarraitzen duten, erakutsi egingo dizuet, ze benetan da oso deigarria, hemen daukazute, ikusten duzuek gizona bere buzoaz jantzita, atzetik emakumeak, beraien pankartarekin, oso interesgarria, eta iruditu zait, ekintza batetik zoragarria nola elkartu ziren emakume horiek salaketa hau egiteko, nola antolatu ziren, eta nola ekintza kolektibo bat egin zuten, benetan, salatu behar den zerbait egiteko, ez? Gizon, hau saiatu zen neska gazte bat bortxatzen, eta herriko emakumeak han egon ziren, ze ez zuten baimenduko gizonenek, ez neska hura, ez beste edozein emakume erasotzea, eta orduan ere maite duta beraiei emakumeiei eskaini nahi diet, eta antolakuntza feministari. Itxas bazterrean eman zenidan itza, apar gainean bitxa uin gailurrean, odeitzan aingura itxasoan euria, maite berba zuria, promese derrura. Inork ikusi ez duen Ara, Marijo Iturbek idatzi diguna gure txatean. Nik jango nuke txuleta hori gaur nire urtebetetzea baita, Marijo. Tolosara bazatoz gure oparia atzo janez genuen txuleta hori izango da. Eta gure beste Iturben ondabel. Jakin egen nuke. Esan dugu. Eneko zertanetan ondabilen.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Otros 11 bonitas que veo en San Juan, disfrutando de todas esas cosas que extrañan los que se van, disfrutando de noches de esas que ya no se dan, pero queriendo volver a la última vez. Ya los ojos te miré y contarte las cosas que no te conté. ¿Te parece a mi crush? Y tirarte las fotos que no te tiré. Bueno, hemen diote eneko gaur Marijorekin gozaldu duela. Oso goiz, por cierto. Beraz, fresko xamar, edo fresko plantak egiten. Amaren aurrean, antzerki egin behar, ondo portatzeko ez? Ama ez, izeba. Izeba barkatu. Izebaren aurrean, bai. Entzuleo, kamarak eta 53 minutu ditugu eta gai bati heldu behar diogu. Fiskat, nahi eran eta gehiegi edo gauzak serioki hartu gabe, zela kasita, Bad Bunnyren kontzertuetako zona biporretan gertatutakoa edo gertatzen denarekin polemika handia sortu da. Gauza batzuk kontestuan jarri behar dira, la kasita ez da berria, Bad Bunnyren jiran aspaldi dagoen elementu bat da. Bad Bunny Espainiar estatuan dago eta horrek akaso erabideen atentzioare piztu egin du batetik. La kasita bada zona bip bat, badituena gauza batzuk kritikatu daitezkenak ez, kritikatu behar direnak. Uste dut, gauza batzuk oso garbi utzi behar direla, la kasitako gauza batzuk gaizki daude. Eta niretzat polemika guztiaren akats nagusia izan da, eta dagoela hainbat jende hori ez onartu nahi izatean, eta gainera hori feminismotik ez onartu nahi izatean. Gauza bat da, kritikek neurri bat behar dutela, gauza bat da, la kasitak ezin duela baina lehenengo egin behar da kasitaren azalpe... Bai, orain Testu ingurua gehiago. Bai, banoa. Horretan ari naiz. Dozuk egingo duzu. Ez, nola baina sartu zaren... Bueno, ari naiz azalpen bat egiten. Ados. Mi que dulce, hoy yo quiero beber y hablar mierda hasta que me expulsen. Estoy bien loco. Egia esan ez da ignorari nintzen ja, así que goiuri esplikatu zoran la kasita. Ados, ez? Iruditu zait, kontzeptua azaltza garantzitsua zela, zer nola ari zinen esaten, la kasita kritikatu egin behar dela, baian entzulek ez dakite. Bai, eta erasmoa zen kontzeptua azaltzea. Ados? Ez aserretu ego? Bai, ze gaur goizean, gu geratu gara, nik azalduko nuela hau. Hasi naiz azalpenetan. Hortan ari nintzen. Ados? Eta egin zuk azalpena, la kasitaren, eta gero nik iritzia emango dut. Osondo. Edo eman zuk. Ez, osondo. La kasita da elementu bat, Bad Bunnyk erabiltzen duena bere biran, da etxe arroxa bat, Puerto Ricoko etxei referentzia egiten diena, eta berak eszenatokiaren erdian jartzen du, duela hilabete batzuk estrenatu zen, lehenengo aldiz Puerto Ricoko kontzertuan erabili zuen udaran, eta bueno, da eszenografiaren parte ez, eta da Debí tirar más fotos World Tourreko irudi nagusia, eta bertan ja egintzen are famatuagoa, eta bereziki erabilizuelako etxea baita ere Super Bowleko bere ikuskizunean ez, eta kontua da, zer gertatzen da etxe honekin, ze ez da bakarrik dekorazio hutsa ez, etxe horretara gonbidatzen du jendea, Bad Bunnyk edo Bad Bunnyren lantaldeak, ez dakigu zeinek aukeratzen dituen, ez dut pentsatzen gauero kontzertu guztietan Bad Bunnyk berak, Benitok berak egiten duenik zerrenda, bat esanez hauek gonbidatu, pentsatzen dut hor lantalde bat dagoela, produkzioan lan egiten duena, eta horretara dedikatzen dena. Eta orduan ja bihurtu da, kontzertuaren, ez dakit, erakargarritasun puntu bat bezala, jakitea, gaur nor dagoen etxetxo horretan. Jada ez bakarrik kontzertuak berak sortzen duen ikusmina ez, baizik eta gauero, badago elementu bat berria dena, naiz eta setlista bera izan, elementu bat berria dela, jende berria joango dela etxetxo horretara dantza egitera. Eta kontzertuko zati batean, Bad Bunny joaten da etxetxora eta etxetxotik abesten du. Eta orduan, hori da etxetxoa. Eta ikusi ditugu etxetxoan, azken egunetan, ze Madriden 10 eguneko horrela egonaldia
egin du Bad Bunnyk, eta antxe agertu dira, ez dakit, Ester Esposito aktorea, Ibai streamerra, Marta Ortega Zarako jabea, Lola Lolita eduki sortzailea, bueno, horrela, jende ezaguna. Eta hori da, La Casita kontzeptua. Eta polemika sortu da La Casitaren inguruan. Zergatik sortu da polemika? Bueno, arrazoi ezberdinengatik. Batetik klasismoa kritikatu zaio, bertan edonor ez dagoelako. Bestetik machismoa kritikatu zaio, gorputz normatibo eta femeninoen festa bat delako. Kritikatu zaio iristezintasuna, alegia eduki sortzaile, gizarteko posizio ekonomiko altuko jendea, antzegoen Amancio Ortegaren alaba. Horrelako gauzak gertatzen dira La Casitaren inguruan, baina batez ere niri atentzio eman didana izan da kritikaren ondorengo erreakzio hori, ez? Zuk La Casitan errealitate guztiak mahai gainean jartzen hasita egoteko beste aukera bat badaukazu, eduki sortzaile, aberats edo aktore ezagun izan gabe, eta da fisikoki normatiboa izatea eta emakumea izatea. Bad Bunnyren lantaldeak, Goiurik esan duen bezala, badago talde bat hor gauzabek kudeatzen, noski ez dago Bad Bunny hau kudeatzen zuzenean. Baditu pertsona batzuk, bi behintzat ikusi dira bideotan, akaso gehiago badoazenak porai, neska guapak fitxatzen. Eta irizpide batzuen arabera, irizpide ondo normatibo eta ondo machista batzuen arabera, neska horiek La Casitara eramaten. La Casitan ikusi ditugu eztabaidak eduki sortzaileen artean, ikusi ditugu eztabaidak eduki sortzaile ez diren eta eduki sortzaileen artean, ikusi ditugu, reggaetoia edo bestelako estiloak dantzatzen hainbat emakume, bereziki emakumeak, eta honek kritikak piztu ditu. Eta hemen eztabaida zabaldu nahiko nuke, zenik uste dut gauza batzuk Casitari kritikadak izkiokela. Eiza itxura hartzen diot edo eiza usaina hartzen diot nik zure lantaleko bi tipo doazenean tipak arrantzatzera, uste dut hau dela hitza, arrantza bada, edo eiza bat, hauek onak daude, hauek normatiboak dira, hauek ez dakizer eta badara matzat etxera, eta hor uste dut nahaztu direla gauz asko, ze Bad Bunny kritikatzen da arrazismotik, edo gure dantza kritikatzen da machismotik. Maitiak bai, badago noski machismo estruktural bat, dantza askatasuna gaizki ikusiko duena, badago arrazismo estruktural bat Bad Bunnyren letrak ulertzen ez direla esaten denean, noski ez dituzu ulertzen zuk, ez zarelako Puerto Rikokoa eta ez zezulako horrela hitz egiten, bai hau badago, baina hombre, etxetxo batean Bad Bunny gotzen balin bada eta balin baditu 20 emakume inguruan dantzan haren bat bailitzan, 20ak txuriak, 20ak normatiboak, 20ak estetika konkretu batean, berarekin dantzan, igual horren kritika ez da bakarrik arrazakeria eta machismotik eginda. Igual badago zerbait hor kritikatzeko, ez? Naiz eta denok buruan izan, baietz badagoela noski begi, heteropatriarkal bat, joera gehiago izango duena, emakumeen dantza askatasun hori kritikatzeko eta bar. Eta estilo konkretu batzuk klasismotik gehiago kritikatzen direla, eta reggaetoia bada, nolabait klasikuspegi batetik oso goran kokatzen ez den, eta beste kiras batzuk arditzakin kritika bat. Baina, hombre, La Casita horra bere horretan defendatu ere uste dut zaila dela defendatzen. Gero hitz egingo dugu, ze aldaketak egon dira, eta beste, kuriosoa da, normaltasuna lortu dugu, beste gorputz mota batzuk sartzen. Bazela nolabait aldarrikatzen zen gauzatako bat, ez, normatibotasun hori. Baina, La Casita jarraitzen du izaten espazio esklusibo bat, non nahi duzun egon bai ala bai honengatik edo haragatik, ez? Ez dakiz iritzi sortzen dizkizuen gatazka honek... Nik irakurri ez baita, nik ez nekin azan, ikustea ez, daola inspiratuta esan dezakegu Puerto Rikoko etxe tradizional baten, hoi ikustea, eta daola nola bai simbolizatzeu, ez dakit Puerto Rikoko sustraiak, auzoko
auzoko bizitza, lagun artekoa, baina nik ez nekin azan, inspiratu zala bat buni benetako etxe baten, eta jabeak salaketa bat aurkeztu du. Bai bat buniri eta bai bere taldeai. Ze hasieran, hau nik ere nekien, Nik ez nekin, eta gaina ez da kontatzen. Jabean, esan zuen, hasiera baten, inspirazio bat zala bere etxea, baina azkenen izan dara etxe bizitzan erreproduzio oso antzeko bat, eta irakurretzetenagatik hasieran etxean irudia, estetika erabiltzeko akordio jakin batea iritsi zian, baina etxearen jabeak dio, erabilera hori asko zaratago jundala, eta zaio asko gustatu nola erabiliuten, esateko bere etxean irudia bezala, eta hoi. Nik datu hau enuen, ziurrenik hemen ere interes ekonomikoa ere egongo da. Bueno, eta gero hemen dago, ez da git, azteko aipatu duan horren inguran iritzirik edo gehitu nahi duzuen, edo nire iritzia ez da baidatu, ez da git. Ez, egia esan, niri kontu honekin hainbat gauza gertatu zaizkit. Bat, harrituta nago ze oihartzuna izan duen. Egia da agian bat banik dauzkalanik pentsatzen nuena baino jarraitzaile gehiago, eta egia esan harrituta nauka honek ze oihartzuna izan duen, ze aldi berean ez zait iruditzen zerbait berria, ez? Osea, lakasitan agertzen dana da beste artisten bideoklipetan gertatzen dena baita ere, ez? Hau kontzertuan gertatzen da, baina bideoklipetan beste bat bani zaratago bideoklip bat egiten dizu beste abeslari batek, eta bideoklipean emakume batzuk agertzen balin badira, emakume horiek dira guztiz normatiboak, ez? Eta horrek ez du hainbesteko arrabotsa sortzen, eta orduan lehenengo barritu egin nintzen ikusitakoan, baina eztabaida interesgarria iruditzen zait. Gustatu zait, karo, 10 kontzertu esan dugu, ez? Madridean 10 kontzertu jarraian egin behar zituen, lehenengo kontzertuan bagian berrikuntza da, eta ikusten duzu, bigarrenean ikusten duzu errepikatu egiten dela, eta ja 3. hasi dira Bat Buniren taldekoak aldaketak txertatzen, ez? Eta orduan gustatu zait, publikoari entzun egin diotela, eta orduan honek erakusten du kexatu egin behar garela. Eta zerbait iruditzen bazaigu, ez dagoela oso ondo, zuk, bakoitzak bere lekutik, erabili dezakezula zuk zure Instagram kontua, edo zure gertuko edabidera gutun bat bidali, edo dana dalakoa, ze gero, musikari eta musikari handien taldeek, badaukate komunikazio taldea, publizitate talde bat, eta jende horrek irakurri egiten du, jendeak zer esaten duen, eta gero aintzat hartu dezake, beraz, batetik eskerrik asko kexatu den jende horori, ze horrek balio izan du, lakasitan aldaketak txertatzen joateko. Niri eztabaiaz haratago benetan argala, ileoria, txuria edo itxura aldeko eztabaiaz haratago pena gehiago ematen dit famatua izan zarela bertan egoteko. Eta ez dela erabiltzen beste nolabait aztertuta Bat Buniren jarraitzaile anonimo, baina benetan jarraitzaile sutsu diren, benetan, famatuek ere izan daitezke jarraitzaile sutsu. Jarraitzaile sutsu bazara baduzu aukera bat, eta da, badu bi aukera barkatu, bat benetazkoa, ez, hor badago... Nik irakurri gertu balin bazaude, zu jarraitzaile balin bazaude, gertu balin bazaude, tokatzeko aukera daukazura. Baina, hor dago beste faktore bat. Gorpuz normatiboaren trampa. Baina hori da aldatzen hasi direna, eta orduan, uste dut, bide honetik doazela, eta aldatzen balin bada batetik entzule anonimoak gonbidatu, ze benetan oso bazagit zure entzulegoa eskertzeko modu bat da, ez? Zuk dauzkazu milaka eta milaka jarraitzaile eta entzule eta beraiei eskertzeko modu bat, gonbidatuko zaitut leku privilegiatu honetaran ere kontzertuan, oso ederra iruditzen zait, eta are gehiago egiten baduzu, gonbidatuko zaitut, eta ez zaitu gonbidatuko soilik ederra zarelako kanon estetiko batzuen arabera, baizik eta aniztasuna bilatuko dugu, eta orduan entzuleak ekarriko ditut, eta entzule anitzak. Hor, arazoa bestelakoa da. Estrategiko kiroz ondo pentsatuta dago, Bat Buniren kontzertutik ikusi dugu gehiago lakasita, kontzertua bera baino. Horregatik hori esan dut lehen azaltzerakoan, estrategia badela erakargarritasun jendea erakartzeko, eta orduan zuk ez dakit, nik ikusten badut bideo bat kontzertu batekoa, ez dakit, Rosaliak atzo abestu zuen, ez Rosaliak ez, hor beste teknika bat erabiltzen du baina, Coldplayek
Atzo lehenengo kontzertua eman zuen Bartzelonan. Ikusi ditut bideo batzuk, eta oso ondo. Igandean beste kontzertu bat eskaintzen du, eta ja nola larunbatekoak ikusi ditudan, ez naiz berriro sartuko ikustera. Baina Bad Bunnyk egin duena da, sartu eta ikusi larun batean nor gonbidatu dudan lakasitara, eta igandean bideoak agertzen zaizkizunean berriro ikusi, ze ja aldatu da. Dala pixka bat, Rosaliak konfesionarioa kontzeptuarekin egin duena bere jiran. Kontzerturo gonbidatzen zuen pertsona bat, eta Elizetako konfesionario moduko bat imitatzen zuen, eta orduan konbertsazio bat edukitzen zuen pertsona batekin. Eta hori ere bada, azkenen estrategia antzekoa da, ez? Horrek sortzen du, ea gaur Lyongo kontzertuan nori joko duen Rosaliak eszenatokira. Errepikatzen duten famatuak, baina ez dia asko izaten. Bai. Claro, hau dena kontestuan jarrita ere. Ari gara, Bad Bunnytaz hitz egiten. Eta inork ez dezake, ez luke espero behar, Bad Bunny izatea, ez dakit, gure aldarrikapen soziopolitikoen aldarri. Naiz eta batzuk egin dituen. Bad Bunny izan da Trumpen aurkakoa, aiziren edo polizia migratorioaren aurkakoa, imperialismoa nolabait kulturalki ere borrokatu duena, bere diskoan, hau hitz egin dugu, bere film laburrean, bere jarreran, Super Bowleko emanaldi horretan. Eta noski hemen, gerora beste kritika bat sortu zen, eta zilegi da, eta uste dut espazio bat behar duela. Bad Bunnyren Super Bowleko ekitaldi hori, bada oso interesgarria politikoki, eta hemen aztertu genuen, bada era berean erabat boterearen, establishmentaren, kapitalismoaren eta estatu batutako mugimendu indartsuenen menpe dagoen festa bat. Eta hor barruan kokatu zara, bai, eta hor barruan duzun boteretik egin duzu hau. Hor kontrasan bat egon daiteke, edo kritika bikoitz bat egon daiteke, baina esatu batutako sektore konservadoreak hiletatik tiraka ari ziren, Bad Bunny ikusi zutenean Super Bowlen. Beraz, ez da bai da ezakegu hontaz, izan daiteke nolabait erresegia asumitzea, ze ona den Bad Bunny hau egiten, eta hortara ninduan, Bad Bunny ez da Che Guevara. Markatu. Noski ez. Hori ez da horrela, eta Goiurik azaltzen zuen dezala, bere marketing taldea, da oso marketing talde ona, eta lortu dute hau denak gertatzea eta guontaz izketan aritzea. Niri guztionetan gehien... Baina, zuk uste duzu Bad Bunnyk Che Guevaratzat duela bere burua? Ez. Ez. Eta era berean, iruditzen zait, badela. Mundu mainstream gordinenean dagoen musikari kontzientziadun horietako bat. Nik iruditzen zait, baduela kontzientzia bat. Eta beste gauza bat, hemen, eta badago, aipatu dudan bezala kritika bat klasismotik, eta batez ere kritika bat arrazismotik Bad Bunnyren kontra, eta reggaetoiaren kontra estilo bezala. Bad Bunnyk azkeneko lanetan erakutsi du reggaetoietik haratago joateko gai dela, lortu du Puerto Ricoko musika tradizional edo folklorikoa, salsa eta bestelakoak, txertatzea zeharka bere diskoan, eta niretzat Bad Bunny da tipo bat talentu musikal handiarekin, naiz eta jendeak esan gaizki kantatzen duela. Hartu zuek Bad Bunnyren karaoke bat, eta hasi kantatzen horren gainean, Bad Bunny kantatzen duena, eta ez da erresa. Behar da sona, behar da kultura musikal folkloriko hori, behar da tumbao, behar dira gauza batzuk, ez direnak hain erresak. Niri bintzat, hain erresak egiten etzaizkidanak. Baina hasi nintzen, txorra bat egiten inauteri batzutarako, eta hemen Bad Bunnyk badu zerbait, igual gorputzean falta zaiguna, ez? Hori gertatzen da askotan... abeslari gazte eta mainstream bihurtzen balin bazara, Taylor Swiftik gertatzen zaio hau asko, komposizio aldetik ez da erresa idaztea Taylor Swiftek idazten dituen letrak, baino asko gutxiesten da, eta jende asko edukiko du sentsazio hori. Bad Bunnyrekin orain inogok esaten zuena, ez? Bad Bunnyren Bad Bunny abestea ez da dirudiena bezain erresa, eta burura etorri zait hori, Taylor Swiften letrak idaztea ez da dirudiena bezain erresa, baino badaukagu horrela zerbait oso mainstream egiten denean, eta eso agian poparen espazioak hartzen dituenean, gutxi etxe egiten dugula. Eta nik amaitzeko, eta bai hemen iruditzen gauza bat gertatu dela, pixka bat larria, eta da, azal askotan oso fina daukagula, eta badakit kritika ere oso erresi egiten dela, baina Bad Bunny kritikatu daiteke, La Casita kritikatu daiteke, eta Esther Esposito kritikatu daiteke, matxismoatik egin gabe, ze badirudi Esther Esposito kritikatu den lehenengo momentutik, ez, ja badago matxismoa, barkatu, maitia, zaude eiza femenino batean, etxe esklusibo batean, dantzan, 30 emakume, tipo boteretsu batekin, igual badago kritikarako espazio bat. Zut esaten,
doakoa denik hau, eta ziurrenik egon direla kritika batzuk lekuz kanpo zeudenak. Baina, hombre, gorputzen kosifikazioaz hitz egiten dugunean, eta Ester Esposito berak hitz egin izan du, kosifikazioaz eta beste, eta gero zu hor esponitzen zarenean, bueno, kritika zilegi da. Eta horren aurrean, egon diren reakzio batzuk, eta Ines Hernan ere ikusi dut, hainbet gaietan erreferente izan dezakeguna, bat baniren gai honekin, bat baniren defentsan, eta esaten nuen, bale, zure guilty pleasure da. Baina zure guilty pleasurearen aurrean isilik gelditzea ere, bada eskubide bat, edo bada aukera bat. Hemen, badago kritika bat zilegi dena, eta horren kontra, erreakzionatzea modu hain erreakzionarioan, ez da batere lagungarria, igual asumitu behar da. Bai, begira, ez gara perfektak eta listo, ez ezer pasatzen. Noski, denok dauzkagu gauza hauek, niri leporatuko dit goiurik kontzertu batean kamiseta kentzea badela espazio maskulino bat sortzea, eta igual ez da inbesterako edo baina igual osnarketa egin barut dut esan, ostia, hemen badago zerbait ez, eta onartu, eta iruditzen zait alde hortatik egon dela onarpen gutxi, eta lakasita bazela, leku bat, ez zegoena oso ondo, eta ez dana ondo egongo, naiz eta orain gorputza normatiboak txartatu. Horan, uste dut kritikatu daitekela horrelako zerbait, matxismotik edo arrazakeritik, nolabait kritika hori desitxuratu eta zilegitasunak endu gabe, Rosalia kritikatu daitekeen bezala, retrogradatzat, kristautasunaren zuritzetzat, edo beste bat arrazoitzat, edo kapitalista gehiagikeriaz, hor matxismorik egon gabe. Eta uste dut, espazio horiek ere ulertu behar ditugula. Ni puntu batera arteagian ados egon nahiteke, baina niretzat kritika hauetan bai egon dela matxismoa. Bueno, matxismoak zarkatzen duelako gure egunerokotasuna, eta hemen badago matxismoa eta badakizu zertan dagoen matxismoa, zuk jartzen balin baduzu, edo zen bilatzaietan, Ester Esposito lakasita, agertuko zaizkizu 100.000 emaitza, ze asko kritikatu da Ester Esposito lakasitan egotea, eta jartzen duzu Ashraf Hakimi lakasita, eta agertzen zaizkizu 8.000 emaitza. Eta askoz gehiago ari gara kritikatzen Ester Esposito, Ashraf Hakimi baino, eta Hakimi futbolaria, Madrideko futbolari oia okerez banaiz, gaur edo bihar eseriko da epaitegi batean emakume bat bortxatzeagatik. Eta uste dut, eztabaida honetan horrere matxismoa badagoela, ez? Askoz gehiago kritikatzean badibidez Ester Esposito emakumea eta ez Ashraf Hakimi gizona. Eta, bueno, zalantzari gabe hemen salatzeko, norbaitek gonbidatu duela, orain epaitegietatik pasa behar duen gizon bat, emakume bat bortxatzeagatik salatuta dagoen gizon bat, gonbidatu du norbaitek lakasitara. Eman dio espazio bat. Eta niretzat, askoz kritikagarriagoa da, norbaitek eman izana espazio bat Hakimi horre egoteko, Maria Leonek perreatzea baino, han bat baniren kantekin. Ados nago, Juri, atzai zuri ditzen autokonplazientzia bat ere badagoela hemen. Nola, badagoen zerbait kritikagarriagoa justifikatuko dugu bestea. Edo, ez ote dago ardura bat ere lakasitan egotean horrelako bortxatzaile edo erasotzaile bat handagoenean eta ardura hori ere onartu behar dugula. Horregatik esan dut ados nagoela puntu batera zuk esaten zenuerakin, baina neretzako ezin, kritika hauetan ere begirada matxista bat badagoela. Aipatu dut, eta Ester Esposito jaso dituen kritika asko bai dira matxismotik, esan dut. Emakume horrek ezin du ezer egin matxismo olatu bat jasan gabe, zergatik baita ere ederra delako. Ederra delako eta bere gorputza hainbat telesaietan sexualizatuta agertu delako, eta orduan nola emakume horren gorputza sexualizatu den telesail batean, guk gizonok pentsatzen dugu gorputz hori gurea denona dela. Eta ere gehiago, arrazakeria hor badago zeharka. Gure referente estetiko erotiko nahi baduzu, aipatu bezala oso sexualizatu da aktore hau, oain zuria eta hain gure arrazakoa den hau badago hor Latinoamerikar tipo boteretsu honen festa horretan, eta uste dut horrek ere nolabait azkura ere sortzen duela hainbat sektoretan. Beraz bai, ados nago, eta nik aipatu dilen ere, badagoela noski matxismo hor zeharka, baina batzutan onartzea, bai, agian, hau etxe honetan egotea lekuz kanpo zegoen ere,
badela aukera bat. Eta aukera hori galdu egin dela iruditzen zait. Ez da larriena ziurrenik, edo ez da larriena, garbi dago. Eta kosifikazio hori gizartean ematen da egunero, badakit. Baina, batzutan kritiken aurrean erantzunak ere, pixka bat autokritikoagoak ere izan ote daitezken. Hor nahi nuen nola baita azpimarra egin edo. Baina tira, gehiago hitz egin dugu dagoeneko Bad Bunnytaz. Ez, gehiago hitz egingo dugu. Bai. Vale. Nadie se entera, baby, te voy a dar una vuelta por la playita. Te voy a llenar de besitos en la carita. Un día conmigo es lo que tú necesitas. Sonriendo tú te ves más bonita. Baby, te voy a dar una vuelta por la playita. Te voy a llenar de besitos en la carita. Contigo me siento distinto. Hay algo cuando nos miramos y en el pozo nos dimos la mano. Así todo. Cuando no estoy en la buena, tú me llevas a hacer castillos de arena y los castillos se convierten en aldeas. Un pueblito donde no existen problemas. Y ahí soñamos con un futuro. Que estemos bien, no hace falta mucho. Por un segundo nos olvidamos de todo. Aquí solo somos tú y yo. Vamos a besarnos frente a las olas. Aunque sea de piquito, de piquito, de piquito, pim, pim. Vamos a pim, besarnos pim, pim. frente a las olas. Hay muchos mosquitos en la costa, baby, voy a ponerle un screen. Vamos a besarnos frente a las olas. Sudadita el sol te da y eso brilla como bling, bling. Vamos a besarnos frente a las olas. Vamos a quedarnos por Maya, después te llevo a Por eso es París. que me gusta ir contigo a la playita y llenarte de besitos la carita. Y un día juntito es lo que yo necesito. Sonriendo. Bad Bunnyren kontzertua hitz egiten ari ginen eta Bad Bunnyren kantu batekin jarrituko dugu. Beren Nueva York abesti ospetsuan zera dio. El perico es blanco, sí, el tusi es rosita, no, mejor evita. Eta zer da bat tusi delako hori? Bueno, kokaina arroxa. Eta hori da gure osasun sistemako larrialdi zerbitzuetan hartatu bertuten droga berrietako bat. Pasadeen astean aipatu genizuen, Donostian 2000 larrialdateko profesional elkartuko zirela Semes kongresuan. Bada, elkartu dira, eta bertan oso gai interesgarriak jorratu dituzte. Tartean, ze erronka dituen gure osasun sistemak, ze erronka dauden larrialdi zerbitzuetan, eta ondorioztatu dute badibidez kokaina arrosa eta oxido nitrosoa badela, profesionalek aurre egin beharreko droga berrietan agertu diren izenak direla, eta horretaz pixo bat gehiago egiteko Cristian Fernandez Barreras, Osakidetzako emergentzietako komunikazio arduraduna dugu telefonoaren bestaldean. Egunon, Cristian? Kaixo, egunon, eskerrik asko deiagatik. Bueno, jakin dugu, txoritxo batek kontatu digu, kongresuan aritu zaretela, erronken inguruan hitz egiten, eta erronka bat badela, droga psikoaktibo berriei nola aurre egin, egia da, gertatu zaizuela, geroz eta kasu gehiago daudela, eta egokitu zaizuela hartatzea? Bai, gero eta gehiago daukagu gauza hau, gainera, lehenengo eta behin, eskertu nahi nizuen hau, eta esan nahi dugu urgentziak eta emergentziakoak gaudela hemen, eta komunikazioakoa lankide batek da, Iñaki Gutierrez, baina postu edo ardura hau eman dit tusiri buruz hitz egiteko. Eta esan nahi duguna da, erronka oso importantea dela guretzat, tusiko komposizioa ez dakigu zein den, eta MDMA, kokaina, ketamina, eta gauza asko ditu, eta horregatik ez dakigu zein gauzak gertatulikeen pazientei hau hartzen dutenean, eta guretzako oso pazientes berdinak ikusi ditzakegu hau hartzen dutenetan. Ze hori da, lehenengo gauzagian entzulei argitu beharko geniekena, kokaina arroxa izena du, baina ez da kokaina soilik. Ez da kokaina, ez da dauka ketamina, MDMA, amfetamina, denetarik, eta bertan daukagun esandakoa problema ez dakigu zer gertatzen den. Askotan pazienteak jartzen dira, hau da, konortarik gabe, eta daude lurrean, konortarik gabe beste medikazioa izan balitz bezala. Edo beste batean, da zombi bat bezala. Hau da, la droga zombi esan dutenean beste medio batean edo horrelakoa, ikuslike paziente batek superagresiboa eta dauka burua galduta. Guretzako, berarekin hitz egiterakoan edo beraiei laguntzerakoan oso zaila da hau.
ze ez dakigu nola harrapatu alde batetik edo bestetik. Eta, bai, esan. Eta nola prestatzen zarete zuek, ez? Urgentzia eta larrialdietako eta emergentzietako profesionalak horrelako zerbaiten aurrean, ez? Gauza bada, ba ezagutzen duzuen zerbait hartatzea, eta beste gauza bada, ba ez dakit merkatura iritsi berri diren beste droga batzuekin lantzea. Nola prestatzen zarete horrelako kasuetarako? Ba, pues hau da lehenengo eta behin protokolo zehatzak eukitzea badakigun drogekin. Hau da, droga ondo ikusita eta ondo ikasita baldin badugu, hori ja, ez da gure problema, problema handi bat da, baina badakigu nola tratatu. Bale, hauek ja ez daukagu hemen, baina drogatuzi eta hauek sartzen direnean, sartu behar ditugu gure prestakuntza edo gure ikuspuntu guztiak pazientea ikusten dugunean. Ja, bertan daude keinu edo seinale berezitxoak alde batera edo bestera joateko. Hau da, pupilak handiak edo pupila txikiak. Hau da, pazientea dago superlasai edo superagresibo. Gauza hoiekin eta baita kontekstua, ez da gauza bera, rave bat batean egotea edo chemsex berri honen modan pazienteak ikustea. Guk askotan kalean ikusi dugu kalean, etxetan edo teletan, pazienteak kontekstua bidaltzen digute droga bati buruz pentsatzea edo beste bati buruz pentsatzea. Eta uste duzu, kontsumo hauen gorakadan sare sozialek eta edo kontsumitzen dugun ezagit telesaiek edo pelikulek eta eragina daukatela? Galdera ona, Wow, harrapatu nauzu, baina ez dakit eragina duen, baina importantzia duen honi buruz hitz egiteko. Zeren eta normalizatu behar ditugun normalak diren gauzak eta hau askotan gertatzen da. Hau da, gertatzea askotan ez da normala, arrunta baizik. Arrunta bihurtzen da telesaiotan, webgunean, TikTokean eta horrelako askotan berari buruz hitz egiterakoan eta normala dela esatean, igual jendeari bidaltzen diogu mezua hau normala dela. Eta ez da normala, bere bizitza askotan dago muga batean. Osa, euki ditugu paziente askok, intubazioak, parada kardiakak eta gauza oso larriak. Gainera kokaina baita, drogatu zionetan kokaina asko dago. Eta euki ditzakegu infarto bat drogagatik. Kokainak infartoarekin harreman asko ditu eta erlazionatuta dago. Eta azken finean ezin dugu hau normalizatu. Eta importantea da baita TikTokean eta gauza guzti horietan, jende asko ateratzen da, tontekeria baldin bada, edo rei batean, pues hau hartzen, ez dakizeta hartzen, importantzia handia dauka, eta baita zuek, eta baita guk, hau medikuak, erizainak, teknikariak, osasungintzan gauden guztiak, informazioa eman behar dugu, eta eskertzen dizuegu periodistei eremu honetan gauza bera esateko. Ze normalizatzen dira gauzak oso larriak eta importanteak direnak. Orain gure entzulen artean, egongo da norbait pentsatzen ari dena, baina kokaina arroxa, hori niri urrutik geratzen zait, hori nik ez dut kontsumitzen, edo nire inguruan ez da kontsumitzen, baina egun hauetako kongresuaren niretzat ondorio interesgarritako bat da, baietz, kokaina arroxa eta oxido nitrosoa aurregin beharreko droga berriak direla, baina hala ere, alkohol kontsumoagatik jarraitzen duzuela jende asko eta asko hartatzen eta alkoholak jarraitzen duela izaten, arazo askoren iturri. Alkohola da arazorik larriena, zeren eta volumen edo paziente asko etortzen dira, edo atenditzen ditugu kaleetan, etxeetan, diskotekan, eta baita larrialdietan, alkohol hartzen dutelako. Eta gainera dago, hau da, kontzientzia sozial gero eta hau da nire sesgoa, barkatu. Guk ikusten duguna, ez dakit, guztiak 25 urte, 20 urte eduki ditugu, eta lankide batek normalean alkoholari pasa da. Baina gauza batxo bat da, alkohola hartu, eta pizkatxo bat moskortuta egotea, eta beste gauza bat da, konorterik gabe egotea, eta zure bizitzan lekularrian ipintzea alkohol gehiei hartzegatik. Bakizuz esan nahi dudan, azken finean, zuen lankideak, zuk euki dituzu ziurazki, lagun batek parranda batean egon behar zarela berarekin. Berarekin egon, edan ura, egon lasain, hemen nago, tal. Zaindu, lankideak zaindu kuadrillan, beti egoten gara kuadrillan eta zaintzen gara gure artean. Eta guk ikusten ari gara normalean,
hori gero eta raroa dela. Osea, jendea bere lagunekin gero eta, bueno, bai, pues mozkortu da bera jakingo du zer egiten duen. Eta bat dira ditzen dugu, guk horretarako gaude laguntzeko, jendea laguntzeko eta egin behar ditugun gauzak egiteko. Baina ezin ditugu larrialdiak mozkorrei bete, mozkortaz bete, barkatu. Bai. Bakizu, festak daudenean, da ikustekoa, zu joaten zara Donostiko larrialdietara, edozin larrialdetara, eta dago hor, ezin ditugu hainbeste paziente begiratu, eta gero bihotz geldiketak, infartuak, hemorragia zerebralak, eta guzti hori gertatzen da. Eta da, importante hau da, umen edo gazten, ez dakit nola esan, hizkuntza ez, irakaskuntza. Bakizu, eta honi buruz importantea da. Eta leku honetan barkatu, pizkatxo bat urdurinago. Hau da, ere honetan edo 5 minutu honetan, eskertzen dizut hori esateko, hau da, leku autitzea, zeren eta jendeari hori bidaltzea edo hori haiekin hau konpartitzea importantea da. Mozkortzea ez da tontekeri bat. Gero daude patopatiak, gero gaude gauza larriak honen atxetik. Eta ez dut esan nahi, zuk joaten zara txokora edo joaten zara faldi batera eta hartzen duzu, ez dakit, zerbeza bat, zakitxo. Baina bestea oso kontua handia eta larria da, Eta gainera ikusten ditugu, barkatu, ikusten ditugu, guk egiten ditugu askotan festetan, dispositibo riesgo previsible deitzen dena, eta ipintzen ditugu karpak eta guzti hori jendea ondo zaintzeko. Eta da, guk esaten dugun askotan, vomitodromo bat. Osea, hor daude gaztetxoak, botaka eta botaka, eta zuk esaten duzu, mesedez, ezinezkoa da, baina, bueno, pizkanaka. Bai, pixkanaka, eta bueno, zuek ari zarete lanean, aipatu duzu, protokolo berriak, eta horrelako bilerak, eta aurkezpenak, eta gaia lantzeko, eta denon osasuna hobetzeko ez. Ez dizkizut minutu gehiago lapurtu nahi, eta horregatik galdetu nahi nizun, ze garrantzia duen, ez dakit, orain ikusi dugu, kongresua egin dezuela, horrelako topaketak egitea profesionalen artean, arazo edo erronka hauei aurre egiteko, zenbateko garrantzia duen horrek, zure ustez? Hau da, derrigorrezkoa. Erronka hauek guztiok batera aurre egiten ez badiogu, ez ditugu gaindituko eta ez ditugu irabaziko. Eta honetan ikusten dugu, ez da gauza bera, Ibizan hartzen dituzten drogak, Bizkaian, Donostin, Gaztela eta Leoi edo Amsterdamen. Osa, ez da gauza bera. Eta hemen, azken finean, mahai generalak egiten ditugu gauza askoi buruz, eta bertan ikuspuntu ezberdinak ipintzen ditugu mahai gainean. Eta horrela, guztion artean, atera ditzakegu protokoloak, soluzioak, eta aurrera jateko bideak. Esker mila, hau guztia azaltzeagatik, esan duzun bezala ez da tontakeria bat eta ezin ditugu horrelako gauzak normalizatu eta asko eskertzen dizugu, bigarren kafean gurekin hitz egiteko tartetxo hau hartu izana, mila esker. Eskerrik asko zuei eta eskerrik asko Donosti hau egiteagatik. Agur bero bat. Agur. Entzuleo, Cristian Fernández Barreras, Osakidetzako emergentzietako komunikazio arduradunarekin aritu garazken minutuetan, bagoaz aurrera gonbidatu gehiago izango ditugu segituan eta hemen gurekin bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten
jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuakekin. Tolosan 611 411 868. Egunon, ongi etorri naiz irratira. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buruk hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabalkigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ezela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga EH baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019 hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro har ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6tatik 10etara. Naiz irratia. Musika ez da soilik entzuten den artea. Bizitzen den esperientzia ere bada. Kontzertu batean, entsegu batean, edota etxeko logelan instrumentu bat esku artean dugunean. Musikak pertsonak elkartzeko eta historiak kontatzeko gaitasuna du. Musikari gazte askorentzat prestakuntza ez da bakarrik instrumentua jotzea. Beste musikari batzuekin elkarrean aritzea, taldean ikastea eta esperientzia berriak bizitza ere bada. Aingura jaso guztia dago ikuskizun. Horregatik dira garrantzitsuak gazte talentuak sustatzen dituzten egitasmoak. Horietako bat da Euskal Herriko Gazte Orkestra. Urte luzez Euskal Herriko musikari gazteen topagune eta ikaskuntza gune izan den proiektua. Bertan, musikari gazteek goi mailako prestakuntza jasotzeaz gain, orkestraren dinamika bertatik bertara ezagutzeko aukera dute. Baita etorkizuneko beren ibilbide profesionalerako tresnak eskuratzeko ere. Bizi horrela irrikatxu olatuak irenzteko Gaur mundu horretara hurbilduko gara. Nola hasten da gazte bat musikan? Zer ikasten da horrelako orkestra batean? Nolakoa da entseguen eta kontzertuen arteko egunerokoa? Eta zer amets eta helburu ditu gaur egun musikari gazte batek? Galdera horiek argitzeko Markel Zeberio musikari gaztea dugu gurekin. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, eskerrik asko. Bueno, Markel, lehenengo bigarren kafeko bi galdera ofizialak egin behar dizkizut. Nik bi botako ditut eta zuk aukeratu behar duzu bat. Vale. Orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi duela. Baina, ezin dula kontatu jaio zinenetik orain artekoa, ez daukala hainbesteko denbora, baina konta dezakela etapa zehatz bat, etapa hori izan daiteke aste bat, 3 hilabete, dana delakoa, baina etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko, hori da galderetako bat. Eta bigarrena da,
ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala, zure hileta. Uste dut, galdera hori egin diogun, bai, oso rutinatzen zaizula, eta uste dut, galdera egin diogun pertsona, gonbidaturik gaztena zarela. Baina esan bezala, zuk aukeratu dezakezu, pelikularena edo hiletarena zein erantzun? Igual pelikulana. Espero hiletaren handik. Pues, igual esango nuken ere, bueno, azkeneko 2 urteak edo izan diala bizitzan interesgarriena, kontatzeko pelikula bat diteko moduko urteak, eta, bai, azkeneko 2 urteak. Ze ondo. Bueno, bigarren kafeko galdera ofiziala erantzuna, orain bain, Xabi, sartuko gara mamian eta musika zitze ingo dugu. Hori da. Tal, lehenengo hautatze prozesua, egoko hautatze prozesua edo entzunaldi horien aurretik, jakineko egonke zertan dabien, azken egun hauetan Markel Zeberio. Bueno, duela urte bete ja, hau lehenengo kursoa musikenen ikasketak egiten naizela, biolontxero ikasketak, eta azkeneko urte hau han ikasten paset. Jakingo duzu, konturatuko zinen duela gutxi publikatu direla entzunaldietako emaitzak, zuk zure kasuan nola bizi izan zenuen prozesu guzti hori? Ni egon duela 2 urte lehenengo egonaldi batean izan, kasu hortan gonbidatu bezala, txelo falta zialako, eta askotan plantilla betetzeko kanpoko jendea deitu behar da. Eta aurreko urtean bai izan zen lehenengo aldia frogak initula. Eta frogan, nik usteet COVID garaietik frogak online egiten hasi ziala. Eta froga prestatzeko inbardan bakarra da bideo bat grabatu zure froga moduan. Bideoa egoko zuzendaritzara biali, eta haiek ez dakizema bideo ikusi behar dituzten, baina ikusi ondoren denak erabaki zein sartze den, eta edo zein gatzen kanpoan, edo zein suplente bezala. Bideo horren inguruan duda bat, kuriositate bat sortu zitzaidan, hor, egonaiz irakurtzen bete beharrak edo baldintzak da, enkuadraketa finkoa eduki behar du, zu azaldu hartzera, ez dakit, piano laguntzaia baldin baduzu bera ere azaldu behar da, zure kontrakamara bat azaldu behar da. Enkuadraketa guzti hori egiteko, malabareak edo egin behar izan zintuen, edo nahiko erreza daula, hainbeste gauza esplikatzerakoan? Ez, ni pianista gabe inun froga, eta orduan etxeko salan grabatu nun, uste mobilakin grabatu nula, mobila tripode baten jarrita, eta hor, paret txuri baten, esate du fondoa garbia izan bardala. Fondoak ez duela atentu daitu behar. Ni hasi nahi zirakurtzen eta gogoratu dit, zuei agien ez dizuen harrapatu, nire harrapatu zian batxipin, azterketak egiterakoan, egin behar zian malabareak kamararekin, pantalla ikusi, esan du, hau galdetu behar da. Antzeko zerbait. Ez zite egon tokatu, Xabi. Ez, batzuk gara indik. Zartut, bai. Eta behin, bideo hori grabatu zula eta zuzendaritzara, idazkaritzara bialtzen duzunean, jasotzen duzu mezu estraik jaso dutela bideoa, konfirmatzeko mezu beren bat, edo emaitzak atera arte airea hor egoten da? Egia esan ere ez godatzen oso ondo, baina bideoak uste gaina biali behar diala, korreoz biali beharrean YouTubeen igo behar dia okulton edo, eta, zuk ikordun, ja bideo biali ondoren ikusten zoaz, haber zenbat visualizazio dauzkan bideo horrek. Haber ikusi duen, haber ez duen ikusi. Eta orduan, nahi ez dakit iritsi ditzaiten jaso zuen nik esatezun mezuik, baina ondo inbalin baizutena, suposatzea jaso duela, así que igual bialtze du, baina ez guatzen. Claro, bapatean, zuk igo duzu bideoa, dauka 0 ikustaldi, eta egun batetik aurra, bapatean, epa, norbaitek ikusi du. Eguna, zifra goraka, eta agian bai ikusten dut eta bai hartzen dute. Eta gero, zure kasuan, esan duzu ez dela gogoratzen ea mezurik edo jarri zuen, prozesu guzti hortan, nervioso egon zinan? Biali ondoren egia esan, aztezea, ze beste gauza batzu dauzkazu iteko, eta
eguna iristen doan eginen orduan, bai ez ze orduritzen pixka bat, ze jartze du azkeneko egun bezala, egun jakin baten aterako diala lista horiek, baina aurreko egunetan zuk ezakizu igoko dituzten, edo egun hortan bertan igoko dituzten, orduan baizoaz ikusten eta pixkat eguna iristen doan eginen urduri jartzen. Eta gero, behin, pentsatzen dut mezu bat edo bidaliko dizutela pribatuaz emaitzak atera baino lehenago, hautatua izan zarela, hala da? Ustet ez ez, ja behin emaitzak ateatze diala, zuzartu hartzea egoko web horrin, eta han ateatzea lista, eta zure izena da edo ez, eta... Gogorra, listan berakako. Bai, toki gehienetan bezala, musikenen bertan listak ateatze dira, bueno, igual aurretik deitute zaitu irakasleak, baina bestela lista ateratzea, eta zure DNI-a izena barin bada ondo bestela... Ni nahiko pertsona urduria naiz zentzorretan, egunerokotasunean lasaia, baina horrelako emaitza baten zainagonean nahiko pertsona urduria, eta uste dut gaizki eramango nituela egun horiek. Nahi behin amak egin zian horrelako lista baten irakurketa, eta txantxa batez, nire izena ez duen esan nahi eta nila desilusionatuta. Ai, gaixoa. Hortik aurrera, nik irakurtzen ditu lista guztiak. Hori ez da egiten. Bai, azterketa guztien notak, eta nik. Hori ez da egiten. Gero bai, hautatuen zerrendan ikusi dut daudela titularrak eta ordezkoak. Ordezkoen jarrera edo joera zer da? Lehenago batek ezin baldin badu entzunaldiren batera joan edo bere ordez joteko? Bai, urtean zehar daude normalean 2 egonaldi, eta egonaldi bakoitzeako plantilla bat osatze du orkestak, baina daude kasuak, jendeak ezin duela fetxa horietan ezin duela bategatik edo bestegatik egonaldira joan, eta hortako dago bolsa moduko bat, suplenten zerrenda, eta titular horietako bate faiatze badu, suplente egitzaie, eta suplente guztiak barruan badaude eta handi jendea falta balin bada, niri guen dela 2 urte gertatu egiten moduan, eio orkestatik hartze dute normalen jendea, dela Euskadiko ikasleen orkesta, ez dakiten 18 urte bitarteko ikasleen orkesta. Eta hor, kuriositatez, zerrenda dago sailkatuta instrumentu bitartez. Badago instrumenturen batean jende gutxiago egote hori, orduan zure probabilitatea hautatua izateko handiagoa dena? Bai, azkenean orkesta bat osatzeko ezin dira instrumentu bakoitzean kopuru berdin ezin du egon. Orkestaren gehiengoa sok asko instrumentu osatuta dago, eta gehiengo horren baitan gehienak dira biolinak. Orduan, ez du esan nahi biolina jotze badezu aukera gehiago dituzunik sartzeko, ze behar bada biolin gehiago aurkeztuko dira oboeak baina egia da oboen plazak normalean 2-3 egin izate diala, eta seguramente bai daukatela zailtasun gehiago sartzeko. Azkenean 2 plaza daude eta biolinetan edo txeloan baita askoz plaza gehiago daude. Eta hor, aipatu duzu udarako egonaldiak ez, beraiek deitzen zaituztela. Aipatu duzu aukera dagoela, adibidez, beraiek data bat jarri eta zuk joan, posibilitate hori ez edukitzea, ekiz arrazoiengatik. Urrengo egonaldian zure postua bermatzen dizu joan ezarelako, edo behin agian ezin dezala joan eta txanda pasa edo egiten dizute? Normalean, ez zaitu oain diartatu, baina egia da gero urtero egite dira, orain arte urtero egin dira froga, iriki dira frogak ikaslentzako, baina nik adibidez aurreko urtean egin dituen frogak, eta egonaldi guztietara joan nahi zenez, ez ditut egin izan behar urrungo, urte hontaratako frogak, zuzendaritzakoek konstanteak izan gehan horiei, nolabait sari bat eman digutelako eta beste urte bat jarraitzeko aukera eman digutelako. Eta normalean
egonaldi guztietan egon ez diren jende horrek ez du aukera izan urte bat gehiago jarraitzeko, eta behar bada proba egin behar izan dute berriz. Eta hor, esan zu ez, agian sakrifizion bat egin behar dela denetara azaltzeko, zure kasuan aipatu duzu, eta jakin nahiko nuke urte bete gehiago eman dizutela, topaketan jartzen du 2 urteko... Bai, eske uste aurten aldatu du, eta hemendik aurrea frogain ondoren 2 urteko... 2 urteko bermatze hori duzula. Zure kasuan urte betekoa zen, eta idazkaritzatik... Bai, esan ziguten urte bete gehiago jarra egin ezakela. Eta elkarrizketaren hasieran aipatu duzu, zu jadanik 2 urte egin dituzula, baina lehenengo urte hori edo lehenengo egonaldi hori gonbidapen baten bitartez. Kasu horretan, zer da, beraiek zurekin kontaktatzen dute? Bai. Edo zuzenean musikeneko... Ez, gaina musikenek izatez egokin ez dauka inongo erlazioik. Egia da musikeneko ikasle asko daudela orkestan, baina urte hortan justu oporretan nintzen uztaian, eta uztaiak 12 edo hastezan egonaldia, eta kasualidadez txelo bat falta zen, eta Germanek egoko koordinatzaileak deitu zian, esan ez violontxelista bat falta zela plantillan, eta eioko listetan ez dakit orden badagoen, baina nire izena mantzutela, eta horren bidartez orkestan parte hartzeko aukera neukala, eta nik baiezko manuen. Eta behin, pentsatzen dut, egonaldietan sartua eta orkestrara joatean, barruko giroa musikarien artean ona izango dela, ez? Bai, hasierako urteetan eio txikin duela ez dakit 7 urte edo, egia da Tolosatin nahiko bakarri joten itzala, konservatoriotik zijoan jende pila bat ni musika eskolatik, eta lagunak ite hori izan munduko gauza errexena, gero beti ezautze izan ditun gertuko jendea eta lagun, ateatzen zinean beti lagun askokin, baina egon bai da, eta zarra egiten zozen eginen, zarra. Urteak betetzen zozen. Hemen, gazte eta zarraren kontzeptua... Eldutzen zoazen eginen. Gero ez da, habilizia sozial asko zondigo dauzkazu, eta errexagoa da lagunak idea, eta egon Tolosatik edo kuadriatik kanpo dauzkaten lagun honenetariko orkestakok dia, así que... Eta badago baten bat, adibidez, lehenengo pauso horietan ezagutu zenuna, ez dakit, Tolosa ingurukoa edo, eta orain kontaktuan jarraitzen duzutena? Tolosa ingurukoa igual ez, baina duela 5 bat urte eioko egonaldi batean nini joan gelakide gabe, zean gela loite deu egonaldi osoan zehar, eta zure, gelak dira normalen bikoitzak, eta berez gelakide batekin jumartezu, baina jendea dijoa gelakide gabe, eta urte hortan justu lekeitioko tipo batekin tokatu ditzaiten loitea, Gorka trompetista bea, eta ordundik aurrea urtero behakin jarri nintzen, eta oain arte beha Bartzelonan da ikasten, baina ordundik oain arte lagunik honenetarikoa da, eta kontaktua mantentze dut. Eta orain, sartu berri diren ikasleetatik, o musikarietatik, baten bat ezagutzen duzu? Lista berri honetatik? Bai, azkenen nola gertuko jendea jende gehiena, ja koinziditu dut beste egonaldi batzutan, edo izenez ezagutze ditut, eta orkestan ja badamak iztegite 2 urte, beste Tolosako 2 mutilek, Aitor Tamanes, perkusionista diala, eta, behaiek, eta askoz, ia famili txiki bat ezela da, urte asko gazen jende horrekin. Eta aholkuren bat eman beharko bazenio sartu berri den bati, zein izango zen? Agian, ez da gauza asko aldatuko, gauza berdina egitea da, baina ez dakit, esperientzia aldetik behintzat. Azkenen
10-15 egun disfrutatzeko, lagun artean jotzeko, festa pixka diteko, baita, eta ez dago aldea hondirik Eion edo beste orkestetan iteanetik, egia Donostin dala eta kriston tokia dala ensaio eta kontzertuetako eta ondartza oso gertu da, baina bestela ez dago aholkuik eman beharrein ikusten. Eta etorkizunari begira, pentsatzen dut 15 egun horiek oso garrantzitsuak direla, ez? Zure irudia edo sortzeko. Gehien bat, etortzeian irakasleek ezautzeko, ensaioetan ikastean guztia, zuzendari berri bat ezautzeko aukera baita, eta baita repertorio normalen, askotan oso exigentea, baina oso erakargarria eta gauza asko ikaste dira repertorioi jotzen, orduan, hor alde hortatik oso. Mila esker, bigarren kafera etortzeagatik. Zuei. Hor entzulen bat musikari baldin bada, aholkuak apuntatu ditzala, edo papera apuntatu ditzala, eta joango gara zure ibilbidari segitzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Ate guztiak itxita zeuden lekuan, leioak irekitzea zen helburua, kantuen bidez ulertu gure munduak gulertzen ez gintuenean etorkizuna ginenean erreza zirudien dena. Eta aldendu nahi genuen horrezetatik, uste baino gertuago gaude jadanik. Kaleak aldatu dira, oharkabean, beste norabait begira, geundenean, etorkizuna. Ginenean, erreza zirudien, erreza denak. Etorkizuna ginenean erreza zirudien, erreza erraza zirudien, erraza zirudien, erraza zirudien, ederra zirudien dena. Kaleak aldatu, alagu aldatu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2.
Legazpi 94.6. Naiz irratia. Lore zain zure negarrak lurra ondu dezake. Iriko txoko guztiak urez bete arte. Malkoek gainera eroritakoek esan didate. Loreak argirik gabe ito daitezke. Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. Lara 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 lara. Kaleak jendez beteak ezin dira loratu. Euriak hazi guztiak eramaten baititu. Gelditu sustraiek urputzuetan ezin dute errotu. Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. Argitu bitartean egidazu lekua zure ilusioen artean. Lara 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 argitu bitartean egidazu lekua zure ilusio. Janus Lesterren Lore abesti honek emango digu bidea gure hurrengo gonbidatuak aurkezteko. Loreak izan daitezkelako handiak, txikiak, txuriak, gorriak, benetazkoak, paperizkoak, plastikozkoak edo artilezkoak. Loreak ere josi egin daitezkelako. Eta horretan aritu dira azken asteetan ormaizegin loreak josten. Izan ere, ekainaren 13an kalean josteko nazioarteko eguna ospatuko da, eta herri horretan urtero ekintza bat egiten dute eguna ospatzeko. Aurten, kakorratzarekin egindako lorez zapainduko dute udaletxea. Eta oso ekimen polita iruditu zaigunez, telefonoaren beste aldean ditugu nere Amagaian ez proiektoren kudeatzailea, Mari Jorruizdeazua Zuberdintasun Zinegotzia, eta Rosarito Berasategi proiektuan parte hartu duena. Egunon, Hirukote? Egunon. Bueno, irakurri dugu, azkeneko asteetan aritu zaretela loreak josi eta josi. Ja bukatu duzue egin beharrekoa, edo oraindik lore gehiago josi behar dituzue?
oraindik pizkatxo bat falta zaigu. Ez asko, baina pizkatxo bat bai. Eta aipatu bezala, gero asmoa izango da, udaletxea apaintzea egin duzuenarekin. Hori da, udaletxeko goiko 2 lehiotan jarriko ditugu loreak. Hori izango da, aurtengo proiektua, baina, txoritxo batek esan digu, jada urteak daramatza zuela, kontu honekin, eta kalean josteko eguna ospatzen, eta egin dituzuela bestelako ekintzak, zuhaitzak apaintzea, eta denetarik, nola jaio zan ideia hau? Nola jaio zan? Talde bat, elkartu ginen talde bat, emakume talde bat, eta zeo zer itukotan da, nola entzuten gendun kalen josteko egun ospatzen zala da. Guk zeo zer ikiagati herri mailan hasi ginen, gutxi batzuk hasi ginen. Eta gero, gurekin batea ikastolako ume batzuke, alkartuta. Eta gero, denboran poderioz, nerea izan du maestra irakuslea, horrek erakutsi diu gauza asko egin, eta gero gauzak apaintzen, zuaitzak jundan urten dana pijamaik berri egin da, pin egin dutzen danak. Así que oso dotore eukitxo. Eta oain dio mantentzen die batzuk, besta batzuk eskue botatzen die bino. Eta urten tokatu da udaletxea apaintzea. Eta gustora. Eta horren urten euskalo. Parlamentu matea igual, amak batxe. Aipatu duzu dotore jantzi zen dituzela zoitza pijamakin. Herritarrek gero errespetatu egiten dituzte zuen sorkuntzak? Normalen bai. Beti izaten da katxe bat, ez normalen bai. Oso no errespetatzen da. Aipatu dezu ez, horre Nerearen gidaritzapean aritu zaretela. Nerea, nolako izaten da zure lana, zuruk egin behar duzuna, prozesu honetan? Lehenengo WhatsApp talde bat daukegu jostunena, ordun horri ideiak botatzen die, gero danan arten aukeratzen dut ze ideia bideratu, eta gero nere lana da, moldatu, pertsona guztik egin alizateko patroiak egin, patroiak neurtu, zuaitzetan adibidez zuaitz bakoitza bere neurri dauzke, ordun zati desberdinek prestatu, pixkat hori, bideratu, artilek aukeratu, kolorek, muestra txiki batzukein, erakutsi nolain, hori, da gero azkeneko muntaiare eta azkeneko retokek, nik ematen ezkiot. Egia zan lan gogorren arrazan nerea eta bere amure ama egiten dute. Marian, bai, zergatik gero gu egiten duguna da, berak esan dakoa edo erakutzitakoa aurrera eraman, ez? Eta gero lana eta sakabanatu egiten da, emakumen arten eta, baino bai proiektua, bai nola egin, bai zeak, haien lana da eta gero muntaia baita ere, ia osoa, haiek egiten dute. Orduan lana ikaragarri. Pentsatzen dut, topaketa hoietan, kakorratz lanak egiteaz gain, eta, josten aritzeaz gain, sortzen direla espazio batzuk ezagit, berriketarako, hitz egiteko, eta komunitatea sortzeko, ez da? Bai. Eta generazio guztitako jendea biltzenia. Bai. Gustora egiten gara. Oso gustora. Abida, belaunaldi arteko harremanak ere sortzen dira, denetariko publikoa daukazute? Hori da. Oso ondo. Normalen eta zeak proiektua egiten dugunen lana eta egiten dugu jubilatun zanetzen, baino gero beti badagoela egun bat nun lan hori kaleratu egiten da. Eta hor bai kalen, umek eta zagerturatzen die, eta orduan umentzako baitare, hainbat gauza prestatu egiten ditugu haiek egiteko, gurekin egiteko. Eta, desente etortzen die eta gustora egoten die. Haiei baita ere olako lanak egitea, gustokoa dute. Ez, Nerea? Hori da, bai, gehien bat hori, bai eta gaztenak, umetxok ikusteko zelan egin dan bizi guztin eta ez galtzeko. Ikusteko beraiek ere egin daikela, da jarraitu daikela lan honekin.
Hori bada gako garrantzitsuetako bat, azken aldian ari gara ikusten ez, jostun lanak geroz eta gutxiago ikusten ditugula, edo geroz eta gutxiago jotzen dugula jostunen gana gauza konpontzeko. Ez zerbait puskatzen denean adibidez, berria erosi eta aurrekoa bota, eta horrela gaizki ohitu garela, zuek ere nabaritzen duzu hori? Bueno, baino geroz eta jende gehiago konpontzen du arropa. Begira. Bai, zatini dauke dendatxo bat erropa konponketak egiten ditutena, eta notatzen da geroz eta jende gehiago eta gazte gehiago gerturatzen dela erropa konponketak egitea. Orduan, ematen du, jendea kontzientziatzen hasi dela. Zeona. Edo baldin badaukazu soinekoren bat edo pues igual moldaketa egiteko, beste... Bai, nik uste gaur egun, nik ikusita nire alaba baita ere, nik uste gehiago berziklatzen dutela ropa eta nik esango nuke, Bai. Notiziona. Egosten dezunene, dendane osten dezunene beti dau konponketa batin biharra. Barrenak hartu, o estutu, o luzau, eta hemen dauku, uidanak itxen digu. Bueno, Nerea, hemen aipatu dute aurten loreak udaletxea paintzeko, baina ja datorren urtean parlamentura edo hemen proiektuak ez daukaetenik, ez? Jarraitzeko asmoa daukazute. Bai. Hau aldan guztietan. Ingo deu parlamentue lorakin, eta ministro eta ointzako ingo txupi jamak. Aizu, ez da ideia txarra. Bakoitza bere kolorearekin. Oida, bakoitza bere kolorearekin, eta bai, dotore. Korbatak igual, horire. Bueno, neskak, denbora gainera etorri zaigu, eta eguerdiko 12ak gainean ditugu, eskertu nahi dizuegu gurekin hitz egiteko tartetxo haue hartu izana, eta zorionak indako proiektuarekin, zorionak oraina artekoagatik da urte batzuk badaramatzazuelako eta animo, ze hemen gogoa badagoela nabaritzen da, eta haizu guk jarraituko dugu joango gara bisitan ikustera zuen sorkuntzak. Eskarrik asko olako zea matea, tio. Bueno, muixu bat, agur. Eskarrik asko. Xabi, eta guri iritsi zaigu, agur esateko ordua, astelenean hemen egon zarete? Ni bai. Eta, ama, agian noa ez. No, alasai, ez dula beste inorkentzuten egon zara bai ez? Bueno, entzule, gu behintzat hemen egongo gara, naiz irratian, goizeko 10 eta 5 asteburu ona izan dezazuela. Keep calm and bigarren kafea.